Tira, eta orain hiru uinak dokumentala izanen dugu mintzagai, eta horretarako bi lagun gonbidatu ditugu, lagun batetik Joana Dualde dugulako, Zurriolako butaka lantaldeko laguna, eta bestetik Ekaitz Etxamendi, zer modu zaudete? Bikain. Bikain. Bikain, bai. Lehenengo aldia, ez? Hemen Donostiako zinemaldian, Ekaitz, zuretzat. Bai, lehen aldia, goizuntatzi. Bai? Zer, txori txiki batek esan dit, baduzula Kostak Gabras ezagutzeko gogua. Bai? Bai, topatu nahi nuke, bai. Eta Penelope Cruz ere, bai. Ba, oinu gehiago, bai. Bueno, hiru uinak dokumentalari buruz arituko gara. Esan daiteke nondik datorren historio hau, kondaira hau? Kontatu bai. Dezakegu? Bai, bai, noski da kostaldeko kondaira zahar bat, baina munduko beste alde batzuetan aurkitzen dena, edo Kanadan, edo Norvegian. Eta historia da ahantzale batena, sorgimatek sortetxar bat bota dio, eta itxasoan dela, hiru uin bidaliko dizkio. Beraz, bat esnezkoa, beste amalkozkoa, eta azkena odolezkoa, eta odolezkoa normalki fatala izango da. Eta hori da. Dokumentala egiteko, gazteen artean tailer bat antolatu duzu, eta bertako partaide zarazu, Ekaitz, bai? Bai. Zu bertan dokumentalean ere mintzatzen ageri zara, bai. Zer moduz joan da guzti hori? Eksperimentazio eder bat izan da. Bai. Izan dira sinema ikusteko manera desberdinak, konfrontatu direnak aien artean, eta nire ustez aski baiezko gara sortu duena ikasketa bezala zinemari buruz. Ez da erreza izanen, gazte pila zaudete hor, eta suposatzen dut zuen artean ere ez da bai da, egonen direla, denetarik egonen dela, horra adostasunak lortzea. Bai, ba, ideiak buruz, deia, desadostasunak, eta izan dira zinema ikusteko manera desberdinak. Hortako, aberasgarria izan da ere, haintzek baitzuten, oartu gira, haintzek ginuela laburmetraia edo zinema orokorki ikusteko mandera jundez berdin bat. Baina berezgarria ere bai, ez da? Bai. Aldi berean, guztien iritziak eta jasotze hori, dokumentalan jasotzen dena. Bai. Joana, zuk esan dugu bertako Zurriolako butakako lantaldean ere bazaudela, landa lantzabiltza orduan, jaialdi honetan, zinemaldian. Zein da bereziki zure parte hartzea dokumental honetan? Guk parte hartu ginoen, ba, kanaldu derekin, eta hori zen Loik Legrand deitzenen iruinaken zuzendaria, hori da, gure gana etorri zen. Bordalekoa da, beraz, ez da euskalduna, eta ikasketak egin zituen, ikusentzunezko ikasketak Biarritzen, eta bazuen produktorea da, beraz, dokumental produktorea, eta bazuen luzaz ukandu ideia dokumental bat nahi zuen egin, baina etzakien sobra zertaz. Eta gure gana etorri zen, irakurri zuen iruinak kondaira eta bizikera kajia senditzen zen kondairaren ganik. Eta nahi zuen tailer bat antolatu gaztentzat kondairaren inguruan. Eta hortarako laguntza behar zuen, beraz gu jela sartu gira. Gu Amen. Esaten duzunean nortzu zarete? Aldudarrak bideo enpresa eta beraz bai, kanaldude telebista. Bai. Vale, orduan, zuekin harremanetan jartzen da, hasten zarete tailer hori, parte hartzailea den tailer hori egiten, dokumentala hor oinarritzen dela esan dezakegu, eta horren emaitza bat ere badago. Bai. Ito, film laburra, ez da? Bai, hori da. Dagoeneko ikusgai daukaguna kanaldudeko webgunean. Hori da, bai ostiraletik webgunean dago. Eta nola definitu dezakegu labur metrai hau? Zer esan entzen ukete, itori buruz? Nire ustez, entzegu bat da, ez dut hori askotan ikusi euskal zineman, baina entzegu bat ikustea nola euskal mitologia edo euskal kondaira bat ekartzen aldean zinemara. Eta berdenboran lan kolektibo bat da, beraz, kondaira horren ikuspunduen sintesia bat izan da pixkat. Olako azkenean ez du osoki segitzen oinarrizko kondairaren historia, baina e,
Entzatu izan hartzea labur metraiaren kodeekin labur metrai baten ikitea kondaira horrekin bai. Ikuse beharko dugu? Webgunean ostiraletik esan duzu dagoela? Bai, jonen ostiraletik beraz, ja ikusten alda. Bai. Bale, ikusiko bai. Dugu. Iru inak dokumentala hemen zinemaldian ikusiko dugu, baina gero, non eta noiz ikusiko dugun, badakigu? Beraz, iruinak dokumentala, bai, iru aliz pasako da zinemaldian, gero saiatuko gira beste zinema aretoetan pasatzen, eta... Baina oraindik ez daukagu deus konkreturik, ez da? Ez, oja, eta gero kanal dudan, pentsatzen dut ere, bai, eta... Bueno, ibilbidea eginen du, bai, dokumentalak bai, eginen du bai. Ibilbidea. Ekaitz, esperientzia honen ondoren, gero gidoigile, zinemagile ikusten duzu zure burua ja murgildurik mundu honetan, Iduritzen zaitu biziki gogorra dela zinegile bilakatzea, baina... Baina maite duzu? Maite dut hori biziki bai, zinema egitea, baina iduritzen zait biziki gogorra dela eta pentsatzen dut zinemaren inguruko profesionalismo batetik ateratzea eksperientzi hona litzatekela. Zinema gehiago erriari oparitza, zinemaren ekoizteko manerak erriari oparitza, eta iduritzen zait badirela horako iniziatiba eder batzu Euskal Herrian, adibidez Altsasuko gaztetxean Gaztewood deitu duten iniziatiba bat. Eta beraz, nik nire buruan bai, nahi nuke zinegile bilakatu, baina nahi nuke zinegile edo profesional irudi hortatik atera eta zinema eksperimentala bat gehiago entzatzea. Eta suposatzen dut horrek ekarriko ditula ere zailtasun batzuk. Ba, esan bai. Nahi dut, zinema berez baldintzatzen duen gauza handienetariko bat finantziazioa izaten da, horrelako zinema esperientzia bat egitean areta gehiago. Zailduko dela edo ez? Guretzat, hasteko tailejarekin, helburuetako batzen ere erakustea be zinema etzela bakarrik industria bat eta zinegileen zako tresna bat, baina guztiak hortan sartzen aldirela, bon, mail ezberdinetan eta orduan bada manera. Berdinekin, baina bai. Bai. Zinema munduan erreferenteren bat badaukazue, hemen Euskal Herrian edo mundu mailan edo... Da pixka bat zuen burua harakatzeagatik, eh? Nik mundu mailan bai, bat ditut, bai? Italiar zinema bizki maitut. Bai, lehen ere esan diazu, bai. Eta aipatu dugu Kosta Gabras greziarra, ez bai. Italiarra, baino... Ba, italian Pasolini eta Corbucci den filmak, zentatzait izan direla olako eksperimentu batzu egin filmekin, eta bo Amerikar filmetan, hainz baitira, Michael Cimino edo olako zinegilek duzen zait entzatu direla gauza berri baten ekartzea zinemara, eta Euskal Herrian momentuko ez dut ongi ezagutzen Euskal Zinema, baina izan dira entsegu batzu zentzu honan joiten direnak Xora filma, Siberutarrez, eta ADB... Bai. Zuzendari asko bai. Bildu zituen, ezta? Bai. Labur metrai askorekin egindako film luzea esan dezakegu. Eta hortan adibidez jende askok ez zirenak zinegile profesionalak parte hartu dute. Bai. Eta idutzen zait horrek gauza asko ekartzen alduela Euskal Zinemari. Joana, zure kasuan? Banituzke hainitz izen emateko, baina justu bat ematekotan hor berriki ikusi dudana, kimoak sailean sartu dena lurtsagoak. Bizki maitatu nuen eta... Animaziozkoa, ezta? Bai, bai, bai. Animaziozko film labuja, bizki maitatu nuen eta... Oha. Ongi, ezagutzen duzu da Asier Altuna, ze zuen tailerrean parte hartu zuen ere bai, ezta? Gidoiaren inguruko iritziak eta partekazio zituzten. Baduzue gogoa, badakizue agurretxe beste izanen dugula zinemaldian, ikusteko gogorik bai? Bai, ba uste dut ezakiteko lan laden, baina iparraldeko ikasleaintzek bezala eskolan ikusi dugula Aupa Etxebeste denek eta... Bueno, orain agurretxe beste ikusi behar. Eta iparraldean bilakatu da jende guztiak ezagutzen duten filma bat eta aipatzen dutena, hori nahi zentral bat pixkat eta beraz bai iduritzen zait interesgarria dela. Bihar izanen dugu hemen, Asier, bera. Zehose galdetuko diogu zuen partez? Nahiko zenukete zerbait galdetu?
Ean ito nahi duen ikusi, gero... Bakoitzak bere txera egiten du. Ito ikusi nahi duen galdetuko diogu orduan, Asier Ribiar. Edo Iruginak dokumentala, noski. Bai. Bueno, mila esker, bikote, gurean izateatik. Zuri Anabela. Joanak Anabela daitzen hau. Zu ikusiko zaitut maitzago, hemen egunero izanen zaitudalako lankide. Etxai, ekaitz, zu ez dakit noiz ikusiko zaitudan? Fitesko, berba. Ez duten zinema produksioak egin ditukularik. Bane, hoxe, orduan egin dugu zita berriro orduan. Mila esker, bale? Gurekin egoteagatik.